Lau urteko ikerketa honetan, Amaia eta biok egindako prozesu bat izan da, non Nafarroako eraildako 95 emakumeen istorioak bildu ditugun. Esan bezala 4 urteko lan bat izan da, batez ere kontuan izan ditugu Nafarroan eraildako emakumeak, Nafarrotik kanpo eraildako emakume nafarrak eta kanpoko emakumeak Nafarroan eraildak. 95 topatu ditugu, amaitu gabeko ikerketa edo lan bat da, bizirik dago, aurkezpenekin daramagu denboratxo bat eta ekarri dizkigute informazio berriak, biktima berriak, eta hau zen helburuetako bat ez, prozesu parte hartzaile moduko bat sortzea, eta orokorrean ikusi duguna emakume ezkertiarrak, emakume txiroak esan genezake, adina 30-40 urte inguru, bataz bestekoa. Esan genezake Nafarroan eman zen gizonezkoen errepresioaren antzeko datu soziodemografikoak direla. Eta gero, nabarmendu, ez naiz hasiko kasua kontatzen, baina fitxetan banatuta dago liburua, sarrera moduko bat, non aurkeztu ditugun datuak eta bar, eta batez ere nabarmendu dugu emakumeek jasan zuten errepresioa emakume izateagatik, errepresio sexuatua deitzen zaiona.